Bueno, gogoratu zeintzuk diren ekuazio bat ebazteko jarraitu behar duzu zen pausoak. Lehenengoa da parentesiak desagertaraztea. Eta horretarako, biderkadurak dagozenean, biderkadurak burutu eta biderkadura nabarmenak beraien formulak erabiliz garatu. Kasu honetan, biderkadura nabarmena duzu. Eta hemen biderkadura arrunta eta beste bat hemen hasieran. Orduan, badazpadan, gogoratuko dugu, zein dan, hor agertzen den biderkadura nabarmenaren formula bera garatzeko. Haken bekarratu izango da, hori dalako hemen agertzen dena, eta emaitza izango da, akarratu, kenbia be, gehi bekarratu. Derrigorrez, erabili behar duzu biderkadura nabarmenaren formula. Ez egin biderkadura arrunta kasu honetan. Hasiko gara orduan, lehenengo biderkadura arruntak egiten, 2x, parentesiko 2ekin biderkatuz. 2x bider x, 2x karratu. 2x bider minus 3, ken 6x. Gehi, orain ez dut parentesirik zabalduko, ez dalako beharrezkoa. Ze datorren guztiak aurrian, plus gehi baino ez dauko. Ez dauko zenbaki bat biderkatzen, ez da minus ere. Orduan, idatzi leike dana parentesi barik. Hasiko gara, biderkadura nabarmenaren formula esaten duenari kasu eginez, akarratu, ken bi, bider a, bider b. Gehi, b karratu. Eta orain biderkadura arrunta, 3x, parentesiko 2ekin biderkatzen. 3x karratu, gehi, 3x. Hemen ikusten dugu, oraindik gauza batzuk dagozela, amaitzeko, adibidez, berretura hau, 3 karratu, 2 bider 3, 6, x, gehi x karratu, berdin, 3x karratu, gehi 3x. Orain, egingo duguna da, lehenengo atalian, antzekuak daudenak, 2x karratu eta x karratu batuta 3x karratu emoten dabe, eta gero, ken 6x eta ken 6x, ken 12x. Eta gehi, bederatzi. Berdin, 3x karratu, bigarren atalian ez dagolakorik, eta orain, konturatzen gara, gure ekuazioa ez dela bigarren mailakoa izango, ze x karratu, 3x karratu eta 3x karratu atalbietan kopuru eta zeinu berdinarekin agertzen dira. Orduan, elkarrekin ezabatzen dira. Orduan, orain guk nahi duguna da, lehen mailako ekuazio bat ebatzi. Orduan, gure ekuazioa lehen mailakoa da. Eta lehen mailakoak ebazten dira, xak atal baten utzita, adibidez guk erabakitzen badugu, nahi ditugula lehenengo atalean euki, horregaitek, minus bederatzi hori joanen behar da hortik, ezta? Bederatzi hori hortik joateko, hemen ken bederatzi egingo dugu, eta hemen ere ken bederatzi egin behar dugu. Baina, gero, 3x hori, ezabatu nahi dugu, bigarren ataletik. Orduan, ken 3x egin beharko dugu bigarren atalian, eta ken 3x ere amantxen. Orduan, gure ekuazioa geratzen da. Hauek ezabatu ondoren, geratzen da. Minus 12x, ken 3x, minus 15x. Eta, bigarren atalian, minus bederatzi. X bakarrik usteko, zati minus 15ekin zatitzen dugu dana. Eta, x geratzen da, plus bederatzi 15en. Baina, simplifikatzen badugu, biak 3 zatigarria direlako, bederatzi zati 3, eta 15 zati 3, 5. Eta x berdin, 3 5 da ekuazio honen soluzioa.